Aldi berean, azkenen egun aproposa iruditu zaigu nire maiteri horren meretzea duen omenalditxo eskainitzetu, bai? Nire maite, jakin ezartzuen, kalkulakon behin baldin badaude, 29 urte gure ikastelako irakasle izan zara, urte asko dira eta urte hauek ez dira alterri pasa. Urte guzti hauetan, Ibarrako eta inguruko herrietako milaka ikasle eta famili izan dituzu eskuartean, eta zure ikasle izan garenok jakin badakigu eta sentitu dugu, bai profesionalki eta pertsonalki barruan duzun bihotz audio horrekin kokatu duzula eta pertsona hobeak izaten lagundu duzu. Zure agurra espero baino lehenago iritsi da, baina Uztupe ikastolaren izenean jakinarazten dizu zure arrastra betirako gure artean geratzen dela. Ikastolako parte izaten jarraituko duzula eta behar duzunerako hemen aurkituko baituzu. Besterik gabe, nire maite, Uztupe ikastola osatzen dugu ikasle, irakasle, langile eta gurasoen partez, musu handi bat eta bizitzaz goza ezazun. Salud! Bueno, eta jarraian, gure ikasleekin ekitaldia hasiko dugu, beraz, prestatzen hasi.
zabaleta berritxu, eskerrik asko guztiagatik, izan zaitez zoriontsu, alaia eta lankideen lagun, esku zabaleta berritxu, eskerrik asko guztiagatik, izan zaitez zoriontsu. Baina, bueno, ondo ezagutzen hauena, badakin niretzako momentu honetan, asko zerrexagoa izango litzatekela biderketa bat eta zatiketa bat egitea, gaina luzeak, bestela galditu ikasle horiei, hitz egitea baino. Baina, bueno, aleginduko naiz aldeten hoberen egiten. Ikerrek esan duen bezala, orain dela 39 urte gutxi gora bera, erabaki baten aurrean aurkitu nintzen. Edo Tolosako Laskoren ikastolan, edo Usturbeko Ibarrako Usturbi ikastolan lan egitea. Bi lagun ginen, eta bestea beste, nik erabaki nuen honea etortzea. Garai gogorrak, ikastola berri bat zan, urtero baimena eskatu beharra ikastola gela berri bat irigitzeko, eta reto handi bat. Gure ikasleak gehiengoak Tolosako Laskoren ikastolara pasatzen ziren, eta, haie bat zuten bere izena eta bere esperientzia. Eta zertaz hitz egiten ari naizen oso ondo dakite, ni bihotzez deitzen dira la vieja guardia. Baina, nik hemendik eramaten ditudan une egokiak, zoragarriak eta oroipenak, beste guzti horiek isladatzen dituzte. Eta inoiz, baina inoiz, ez naiz damutu garai hartan hartutako erabakiaz. Baina, bizitza honetan dena dauka bere hasiera eta bere bukaera, eta gaur niri agur izatea tokatzen zait. Agur bat egia esan ustekabean harrapatu nauena, baina bizitzak askotan markatzen dizkizu bide batzuk, eta guri onartzea beste hitzaizkigun geratzen. Baina ez dezuan nahi, eskerrak eman gabe, bai ikasle, bai guraso, bai irakasle, eta oroak langile guztioi, nik Ibarran eduki ditudan lan guztiak edo pasa ditudan lan guztietan beti jaso dut beraien laguntza, babesa eta maitasuna. Eta nire ustez, zeren ezin dut ezer esan, baina nire ustez ez dut uste munduko puntara noanik, eta nire laguntza behar izan ez gero, badakizuten nun aurkitu. Eta musu handi bat denotzat, gora Usturpe, gazteok ez galdu Usturpek duen esentzia, eta besterik gabe, gero arte. Baina ez dugu hemen bukatu nahi, gure artean badaukagu beste pertsona bat, hemen daukaguna Arantxa Arrauspide, aurten ere, bere Usturpen induen ibilbideari amaiera mandiona, eta horren merezitako aurre jubilazio hartu duna, eta gure esker ona ere azaldu nahi genioke, gure ikasle guztien aurrean. Arantxa, bertso bat prestatu dugu, mesedez inguratu hemen aurrea, eta, doidu zai xamarra jarri da, baina saiatuko beha txukunik, Arantxa?
Eta gure ikastolataz ahaztu ez zaitezten, bai Arantxa, bai Miremaite, azken oroingarri simboliko bat. Hemen dauzkau, zuhaitz bana, bakoitzak, gure ikastola zaindu dezuten bezain ondo, zaindu dezazuen. Bale? Bega, Arantxantzak. Eta Mirementzat. Hoi da, proiektuak ematen dituen. Bueno, honekin bukatzen dugu, ikasleok bai, eskerrik asko, hemen egoteatik eta txaro beroatekin agurtuko diteu. Venga!